Gabon deizuela, fakultateko irakasle on batek esan oitzigun, neguan elurra egitea ez dela albiste, ala ez lukela behintzat albiste izan beharko. Bere irizpidea oso aintzat hartzen dugu normalean, baino gaurkoa salbuespenezko eguna izan da, eta bere baimenarekin gaurkoan elurtea albistegiaren lehen lerrora ekarriko dugu. Ez baita gutxiagorako, gaurkoan elurteak ia dena geldiarazi ala bederen atzeratu egin du. Onerako eta txarrerako, txanponaren bi aldeak ikusi ditugu gaur. Arazo eta eragozpen handiak eragin ditu, asteko eta behin bi herritarren heriotza. 75 urteko gizonezko bat Galdakaon kalean oinez zioala erori eginda eta buruaren atzeko aldearekin jo du lurra. Goizeko 8:30 aldera gertatu da ezbeharra. Bestalde, emakume bat hilik aurkitu dute gaur goizean Arbonan, gidatzen ari zen ibilgailuaren barruan. Elurtearen ondorioz, hainbat ibilgailu zeuden bide bazterrean geldituta, eta hoietako baten ondotik igarotzerakoan, emakumeak konorterik gabe zegoela ohartu dira beste bi herritar, gidaria bihotzekoak jota hilda, mediku zerbitzuen arabera. Iragarria zuten goizeko 7:00 9:00 egingo zuela elur gehien, eta hala izan da. Ordu hoietan izan dira errepidetan arazo nagusiak ere. Bidera irteteko debekua jarri diete kamioilariei, nahiz eta batzuek ez duten errespetatu eta arazo nahikotxo eragin ditu horrek. Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak goizean errepidera ez irteteko dei egin diete bestelako gidariei ere, eta ezinbesteko izatekotan kateak hartuta egiteko aholkatu dute. Gipuzkoan adibidez aholkuei entzungor egin eta elurrak entzeko makinei tokia utzi ez dieten gidarien jarrera kritikatu du Imanol Lasa eledunak, hoietako asko gurutzatuta geratu eta auto-ilara luzeak eragin baitituzte. Biriatun 14 kilometroko auto-ilarak egon dira. Garraio publikoaren aldeko autua egin dutenek ere zain egon behar izan dute, izan ere autobus eta tren zerbitzu asko bertan bera geratu dira, eta besteak atzerapenarekin heldu dira. Miarritzeko aireportuko hegaldi guztiak bertan bera utzi dituzte, eta Loiukoak batzuk bertan bera utzi eta besteak atzeratu egin dituzte. Osasun sistema publikoan ere izan du eraginik elurteak, Osakidetzak herritarrei gomendatu die atzera zitzatela medikuekin zituzten hitzorduak, urgentziazkoak ez baziren eta arreta handiena larrialdi zerbitzuetan jarri dute. Hala, adierazi dutenez normaltasunez hartatu ahal izan dituzte herritarrak larrialdietan eta radioterapia, kimioterapia eta dialisiak egiten segitu ahal izan dute. Ebakuntza batzuk atzeratu dituzte eta berehalako behar zutenak egin dituzte. Gaur eskolarik egongo etzela zioen hezkuntza sailaren ohar bat zabaldu da goizean, baina gezurtatu egin dute halakorik. Hala ere, orotara ugari izan dira klaseak bertan bera uztea erabaki duten ikastetxeak. Euskal Herriko Unibertsitateak eta Mondragon eta Deustuko Unibertsitateek ere bertan bera utzi dituzte eskolak eguerdiko 3 arte. Hoiek eragozpenak, baina aipatu dizuegun txanponaren beste aldean, gozatu ederra hartu du herritar askok gaurkoan elurretan. Hondartzak jendez lepo, jendea esnou eta eskiekin, elurbolak elkarri botatzen, eta irudi xelebreak ere ikusi ditugu, bereziki sare sozialetan. Eta elurteaz bestelakorik ere badugu gaurkoan, naiz eta elurrak hoiek ere baldintzatu dituen, adibidez, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako udal eta foru administrazioan deituta zeuden lanuzteak. ELA eta LAB sindikatuek azpimarratu dute, elurteak errepidetan zein hiri eta herrietako kaleetan kaosa eragin duela eta toki askotan larrialdi planak abiatu direla. Ondorioz, lanuztera deituta zeuden langile asko lanera joan direla eta beste batzuk ezin izan dutela lanera iritsi. Hortaz, ez dute lanuztearen zenbaketa zehatzik egiterik izan. Nolanahi ere, toki askotan langilek kontzentrazioak egin dituzte. Bestalde, hipoteken zergak bezeroak ordaindu behar dituztela zehaztu du Espainiako Auzitegi Gorenak. Bezeroen kargu egongo dira hipotekak dakartzan bi gastu nagusiak, ondare eskualdaketen gaineko zerga eta ekintza juridiko eta dokumentatuen gaineko zerga. Kontrara, bankuek ezingo dizkiete beste gastu batzuk oso-osorik bezeroi ordainarazi. Hoien artean notarioen agiriek ordaintzen duten tasa. 2015ko abenduko epai batean Gorenak ebatzi zuen abusua zela hipotekaren gastu guztiak bezeroen bizkar hartzea eta baldintza hori zuten kontratuak baliogabeak zirela.
Ebazpen horrek ekarri du epaile batzuek gastu guztiak bankuei ordainaraztea eta beste batzuek gastuak partekatzea. Etxebizitza bat erostean ordaintzen den gastu nagusia ondare eskualdaketen gaineko zerga da. Ohizko etxebizitzen eskualdaketek etxearen prezioaren 2,5% ordaintzea dakar. Beste etxebizitzen eskualdaketek 4% zerga ordaintzen dute eta 7%koa beste ondasun higiezinena. Katalunian bestalde presidentea izendatzeko inbestidura saioa bertan bera gelditu eta ia hilabete bat pasatu denean indar subiranisten arteko negoziazioak bukatzear daudela dirudi. Carles Puigdemontek bart Bruselan adierazi zuen gertu dagoela eta kupek militantziari banatu dion agiri bat filtratu dute Kataluniako hedabidek, indar subiranistek hitzartu duten akordioa alegia. Bihar goizean hitzordu garrantzitsua dute Kataluniako alderdiek, parlamentuak osoko bilkura egingo baitu. Junts per Kataluniak eta RSek proposamen bat aurkeztu dute Puigdemont presidente legitimoa dela bozkatzeko, eta kupek proposamen horren emendakin gisa aurkeztu du iazko urriaren 27an parlamentuak egin zuen independentzia deklarazioa berrestea. Els uns ni els altres tenen cap intenció de fer cap investidura de Carles Puigdemont al Parlament de Catalunya. Permeti'm que li digui, és una proposta de resolució de fireta. L'únic que pretén és recuperar l'autonomia, recuperar les institucions autonòmiques. Euskal Herrian berriz, gure esku dago plataformak abian jarritako herritarron ituna egitasmoak atzokoan Iruñera eraman zuen herritartasunaren inguruko debatea. Maialen bueltan izan ziren, Maialen Uarte kazetariaren gidaritzapean, Amaia Alvarez CHUko ikerlaria, Iñaki Soto Garako zuzendaria, Amaia Zufia Bilgune Feministako kidea eta Edoi Etxarte Katakrakeko kidea. Garbi dagoena da, prozesuak gero eta zabalagoak izan, eta hor urriaren bata eduki dezakegu paradigma gisa, orduan eta zailagoa dela zalantzan jartzea proiektu daukaten zilegitasuna. Sexuaren araberako estratifikazio bat eman zen, dimentsio bat politikoa, publikoa izan zen, nolabait askatasunaren eta arrazoiaren, autonomiaren esfera hori, gizonezko izegokiena, eta bestetik ez politikoa, pribatua, emozioena, dependentziarena emakumei zegokiena. Nondik gatozen importantea da, baina nire ustez gaur egun 21. mendean aberriak batez ere definitzen dira kultura politikoagatik. Eta azken batean justizia, egia, erreparazioa eta berriro ez errepikatzeko bermeak hemendik erabakitzeko zer nolako edukia eman nahi diegun printzipioiei. Eta Brexitaren negoziazioen erdian, Ipar Irlanda aduana batasunean mantentzea guztiz baztertu du Theresa Mayk. Erresuma Batuko lehen ministro bakar batek ere ez luke hori onartuko, lehen ministroaren arabera. Europako Batasunaren proposamenaren arabera, Britainia Handitik ailegatuko lirateken produktuek kontrolak igaroko lituzkete, baino ez Irlandako Errepublikakoek. Michael Bernier, Europako Batasuneko negoziatzaileak gaur Bruselan argudiatu du, erregulazio eremu komuna barne mugarik gabeko eremu bat litzatekela, eta produktuen mugimendu askea eta Irlandako ipar-hego lankidetza babestuko lituzkela. Ipar Irlandako alderdi nagusia berriz DUP alderdi demokratiko unionista haserre mintzatu da. Nigel Dodds, Westminsterren duen bozeramaileak BBC-ri adierazi dionez, ez zuen Europako Batasuna utzi, Erresuma Batua hausten ikusteko. Kultur alorrean, Mutrikuko Arrietakoa jauregiak ateak zabalduko dizkie bisitariei udatik aurrera. Enrique Areilza Mutrikuko kondeak, Jose Angel Lizardi alkateak eta Denis Itxaso Gipuzkoako kultura diputatuak sinatu dute horretarako hitzarmena. Importante iruditzen zaigu herri Gipuzkoako kostaldean dauden errekurso turistiko eta ondarearekin zerikusia daukaten errekurso guztiak balioan jartzea, ez eta azpimarratzea. Horregatik hori jon adibidez ari gera Mutiozabal astileroa berritzen, edo berreraikitzen, Pasaian Albaolarekin batera ere Nao San Juan eraikitzen, eta untzi museoari ere, Donostiak untzi museoari ere bultzada eman diogu, eta Mutrikun Arrietakoa jauregi honek badu bere balioa, ez? 18. mendearen hasieran eraikia, estilo barrokoa, eta egia da jauregi honek erakusten dituela hainbat gauza interesgarriak izan daitezkela ulertzeko zein izan dan Euskal Herritarron erlazioa itsasoarekiko eta zenbat gauza berrikuntza eta zerlako ausardia eduki izan dugun itsasoarekiko, ez?
Arrietakua jauregia zabalik egongo da urte guztian, baina modu desberdinetara. Lehen da bizi izan behar da, jarraituko dela bizitzen gaur egun bezala, familia etorriko da, zati bat izango da familientzako bakarrik, gehatuko dira, erakusgai izango dira, uste 2 solairu izango direla, eta bai, ondare erakusteko modu izango da, ze hau da ondare bizia gaina, ondare bizia era guztietan. Nik uste Gipuzkoan bakarnetakoa, bakarren espada, bakarnetako izango da egoera honetan da ona.